Aitzuer naiz, Bergarakoa naiz eta 25 urte dauzkat. Iradi naiz, 24 urte ditut eta zoritxarrez orain ezin naiz Portugaleten bizi. Bergoima de Hernaz del Pozo naiz, 23 urte ditut eta Gasteiztarra naiz. Iasin naiz, 22 urte ditut eta hori zakurrak netxa etorri arte Donostin bizi nintzen. Ni Aiala Zalibar naiz, Gasteiztarra eta 24 urte dauzkat. Mixal Barramirez naiz, 20 urte dauzkat eta Donostikoa naiz. Endika naiz, 23 urte dekodaz, eta txakurra nire txera joa etorri zirenean, Larrabetzun bizi nintzen. Beinat Lizea naiz, 22 urte euskat, eta Zumaiarra naiz. Euroaginduaren aurkako astebeteko itxialdia burutu dute 8 gazte independentistak Izpuran. Urriaren 22an gazte mugimenduaren aurkako operazio zabala egin zen Hego Euskal Herrian. 14 gazte atxilotu eta inkomunikatu zituen Espainiako poliziak, torturak salatu zituzten denek. Operazio horretan ordea 8 gazte hauek ihes egitea lortu zuten. Urrian 21eko egun horretan, ikusi neban izan zen, polizian nire atzetik zebiela eta nik orduan susmatu neban gau hori izan alzala nire etxera etorri alziena. Gurasoi esan nien atzetikan jarraikan euskala eta erabaki nuen etxetikan kanpo loitia. Ni gazte bezala, militante politiko bezala, ezin dut onartu, polizian eskuetan bostegunetan erori, ni torturatu, eta nire kontrako autoinkulpazio eta beste ez dakit zenba gazten kontrako izenak eta botatzia. Fuertia, lehenengo momentuak oso fuertia. Oso fuertia, derrepente, esnatu, atea juntzabaltzea, eta derrepente topaten dozuan, dozen erdi guarda zibilak askoz, eta guztiz jositzat. Dan batekoak eta polizia abran la puerta jarduntzuen. Bulte izosten eta sartu ziren barrura. Behiek ibitzen ziren itxean nahi zuen erara. Amabi urteko mutiko eskorrai, berriro mehatxate zion, que por el bien de tu familia, dinos donde está tu hermano, eta gizon hartu, eta gizonen eraman nintzuen. Pentsatzen nuen atxilotu izango zala gizonare. Eta gelditu nintxean, 12 urteko seme batekin itxian, beste bat nun zegoen jakin gabe, gizona nunekan jakin gabe, eta zein behar nuen jakin gabe. Karagarria. Gorra, gorra, situazio gorra, gauz bat, norbea pentsatzen duen, supera hori ara, baina beti buruan gehatzen da hori, bueltaka. Ez duke, inori opaz diozun zerrai da, ez? Eta orduan, gogor heldu behar diozu eta aurrera jarraitu. Baxenafarroako herri txiki honetan publikoki agertu aitzin, bikote, senide eta lagunek ez dute haien berririk izan. Lau hilabete ez etxetan gordeta izan baitziren. Baneko gora estremoa, ez? Azkenean jakitea txakurrak zuratetik direla. Nire kasuan gainera baita ere, anaiaren bilare. Jundirela. Kontu delikatua da, lau hilabete txitikan kanpora egon behar izatea, gurasoen berririk ez daukazu, bakarrikan interneten eta komunikabide diferentatik ikusi duzuna, eta nahiko gogorra ez, alde horretatik. Ies egita lortu genuen, eta hori indargune bat izan zen, eta saietza jarraitzen egunerokotasun batean, ez, beste bat dirudi egunak ez direla pasatzen. Eta denborak kontatzen du atzera bezala edo geldirik. Buruari mila buelta, lehenengo beldurrak ere atxilotua izan alzaitezken, zauden tokian topatu alzaituzten edo ez. Da gero normalean egiten nuena bazan irakurri. Batez ere hori ez irakurtzen, saiatzen abiskat informatua egoten edo ez. Lehenengo momentutik esan nuen aprobetsatu behar da denbora, jarri nintzen frantsesa ikasten adibidez, da denbora bete behar zen ala moduz, baina era positibo baten beti. Beti dakizu zelan zauden zu, eta nola zauden, ondo zauden, txarto zauden, baina ez dakizu familia zelan egongoen pasatzen, dakizu neskalaguna zer moduz egongoen pasatzen, gauza asko gelditzen dira kolokan, ez? Dirudela gora bat, errealitatetik kanpo zaudena, eta ez, importantena izan da, hori ez, lasai egotea, perspektibatekin ikustea, eta jendea jarraitu dela lanean, elkartasuna adierazten, eta gauza horiek ere, kriston indarra ematen dute, ez.
Ipar Euskal Herrian euroaginduaren kontrako dinamikak bultzada handia jaso zuen Aurore Martin Xiberutarraren kasuarekin. Estreineko kasua izan da Frantziako justiziak nazionalitate frantsesa duen herritar bat espainiaratzeko eskaerari baietza eman diona. Horrek hautsak harrotu zituen Pirinioen bestaldean eta elkartean hitzez osaturiko kolektiboa indartu. Kolektibo hau sortu zen lehen aldikotz 2004ean euroaginduak sortu zidenean Frantzian behintzat. Auroren kasuarekin bai markatu da ez, marra gorri bat. Ipar Euskal Herriko sektore politiko nahiko zabal batean, jende aktibatzea eta mobilizatzea euroaginduaren aurka. Mugimendu hainitz lortu genituela eta adierazpen hainitz bere euroaginduaren kontra. Baina guretzat nahi ginuen pixkat pasatu nazionalitatearen eztabaida hori. Ondorioz, Hego Euskal Herriko militante batek berak ere bai behar duen babesa lortzeko. Ez dela frantziar edo espainiar izatearen kontua baizik eta euskal militanteak gara, ezkera hartzeleko militanteak eta estraditatzen gaituzte edo espainiaratzen gaituzte horregatik. Frantziak era sistematikoan euroaginduak onartzen ditu ere, ba, zein den euroagindua eskatzeko edo aplikatzeko arrazoietara joan gabe, ba, aplikatu egiten du eta horrela ere inkomodua edo zaion errealitate batekin labait amaitu edo nahi du. Ies egitea lortu eta gero ikusten genuelako salaketa bat egin beharra zegoela ja aspaldian gazteriak bizi duen kriminalizazioari. Aldi berezia izan daiteke izan dela, irekia izan da, jende pila bat etorri da, bai Ipar Euskal Herrikoa, bai Hego Euskal Herrikoa ere. Zinegotzi ezberdinekin egon gara, partidu politiko, sindikal eta ideologia ezberdinetako jendearekin eta orduan publikoa izan da eta denek jakin izan dute hemen egon garela. Hor kantonalak iritsiko dira hautagaiak interpelatu, eragile desberdinak interpelatu, eta gero egin dugu atal bat torturaren gainean. Ez da egia da, gai hori Ipar Euskal Herrian aski tabu da edo asko aipatzen eta jendeak ez du nahi aipatu ere. Piskat baiatu nahi ginoen ere bai ekimen hori torturaren gaia piskat Euskal Herritik kanpo eta Euskal Herritik kanpo piskat ateratzeko. Eta ikusi izan da zen nolako erantzuna eukin izan duen, ez bakarrik Ipar Euskal Herrian baizik, eta Euskal Herri osoan zihar, bai gu hemen itxialdean egon garen bitartean, ba, Euskal Herri osoan zihar, hainbeste ekimen eta mobilizazio burutu direlako, eta... Gaur, hemen bilduko garen, ikasle, eta gire hor, bander azterean, eskuran, sorti gazte Igaro den larun batean musika jaialdia ospatu zen kanbon itxialdiari amaiera emateko. Bertan Ipar Euskal Herriko zenbait autetxik gazteak haien etxeetan hartuko zituztela iragarri zuten. Txaiaren 28an itxialdia amaitu eta hurrengo egunean polizia frantsesak 4 gazte atxilotu zituen. Erreportajea iztean gainerako 4ek autetxien etxeetan jarraitzen dute. Zinegotzi batzuk presta gertu dira guri babesa emateko. Haien etxeetara goaz, baina beti ere gorde gabe eta bizitza publikoarekin jarraituz, etorkizunean ere Ipar Euskal Herrian bizitzeko eta bakoitzak bere kabuz bizitzeko, lan egiteko edo dena delakoa, baina gure helbururik garrantzitsuena da gure militantzia politikoarekin jarraitzea. Egia da, Estatu Espainio zein frantsesaren partetik, momentuz eta agerian usten ari den moduan, ez dago inolako borondaterik, bai elkarrizketa eta negoziazioaren bidez, konponbide demokratiko baterako autua egiteko. Nik azpimarratu nahiko nukeena da, prozesu demokratikoa abian jarri genuenean, Ezkera Abertzaleak unilateralki jarri zuela abian, ez? Bago nahi bat, egoera politiko berri honeri aurre egiteko, bide honean jartzeko. Eta ni behintzat pozik nago, egoera hobetu daitekela ikusten dut. Eta esan beharra dagoena da, orain Espainiar eta Frantziar estatuen esku dagoela hau. Zarrekadak egiten jarraitzen duten heinean, edo inkluso euskal militanten kontrako jarraipenak edo gerra zikina egiten jarraitzen duten heinean, honek
honek ezingo du aurrera jarraitu, ez? Etxaia gainean daukagunean, azkenengo momentuan ere, ba, oza, aurre egin aldiogula. Eta hori buruan badaukagu, ba, aurrera. Ah, bai.